Davis Kopako Espainiako taldeko hautatzaile gisa emakume bat izendatu izanak, kirol arloan batzuetan ezkutuan egon arren egun badagoen matxismoa azaleratu du berriro. Batzuen eta besten hitzek hautsak arrotu dituzte, euskal talden iritzi ere ezagutu nahi izan dugu, baina deklarazio hauek piztu dute sua. Toni Nadalen hitzak dira Gala Leonen izendapenaren inguruan. Si pasas mucho tiempo en el vestuario con poca ropa, no sé, una mujer no deja de ser extraño. Emakume bat gizonezkoen munduan polemika handiko hitzak izan dira, baina Gala Leon ez da bakarra. Ines Etxegibelek orain dela hilabete hartu zuen Durangoko errugbi taldearen gidaritza. Lehenengo aldiz gizonezkoen talde bat zuzentzen ari da, baina ez du entrenatzailearen sexuarekin sortu den eztabaida ulertzen. Partikatzen dugu kirol berbera, maitatzen dugu kirol berbera, ez dugu generotan pentsatzen, baizik eta rubitan pentsatzen. Baina onartzen du Euskal Herrian kasu gutxi daudela eta ausardia falta izaten dela askotan. Bilurre dela direktibak edo klubetatik, ez? Eta horrelako gauzakin apurtzie pizkat magatza da. Eneko Durangoko jokalaria da eta dioenez entrenatzaile emakumea izateak ez du ezer txarrik. Profesionalmente hile honetan emondozkunak, nire esperientziatik ez dut eukin aurreko urteotan. Ohikoagoa da emakume talde baten entrenatzaileak gizonezkoa izatea. Aitor Uriondo Arabako Saskibaloi taldeko entrenatzailea da eta ez du bere lanean arazorik aurkitu. Lidergoa, bere gaitasuna talde batera mateko eta hori da benetan baloratu barrekoa. Gurean Ines bide berri bat irekitzen ari da. Gizartean ezagunak dira Elena Costa Portugaldarraren edo Korian Diakre Frantziarraren kasuak. Atzo Gala Leon gehitu zitzaien.